Zuzen ere 2020ko urtean izurrite bat gertatu zaigu Kantabriako partian. Uste genduan bizi ginala paradiso eder batian, ta ustekabian infernu txar bat sortu da gure artian. Osabena iten aitonak, lana eginez humildadian bizi izandako pertsonak. Egun batetik bestera galdu gukaien ohitura onak, bizia bere esku zeukala uste altzuan gizonak. Tangora dihua zenak elkarri gaitza erantzitan, fabrikak eta denda giltzatu eleizak ere itxita. Pentsa dezagun agertu dala zeruetatik jetxita, gure jainkuak zesango luke auguzia ikusita. Eta gripe eta baztanga izan ginuzen antzinan, esaten dute izurritea sortua ote dan txinan. Haiek ekarri dute laununtzan jendia marmarka grinan, inorretorri ez balitzere berdin kutsatuko ginan. Aldian sortu omen zan eta handik Italira, zenbat nahi gabe ekarri duan handa hemengo familira. Kajabeltzian hainbeste kristau etzan joango hilobira, armamentuan joan diran xosak botiketako balira. Pedro Sánchez da presidentia, bere aulkitik dakusan, kaxoak zenban diran Madriden, kazer izan leiken kausa. Eskutsatzeko egin behar dala, inoiz egin eztan gauza, nonbait gertuan somatzen ditu korona eta virusa. Orain txintxo bete biharra Sánchez jaunaren ordenak, 600 euroko multa omen du lanerako atendenak. Txapel gorriak ibili diran esan ez etxera denak, ta soldatuak irten diraba bere etxian zeudenak. Esaten dute izurritea beraiek sortu zutela, ontzi batetik zomorrotxoak ies egin zietela. Orain errua batak bestiai eskola umiak bezela, zergatik uste dezut eskuak garbitzen ari direla.
Bertakoetan birugume ba omen dira tartian. Orain edo zein kutsa daiteke kontu zibili gaitian. Animadunik ez da bilinor eskalian ez parkian. Bildurrez bizi biharra dago gaitzaudegun bitartian. Animadunik ez da bilinor eskalian ez parkian. Bildurrez bizi biharra dago gaitzaudegun bitartian.